Hezkuntza sailetik hurrengo adierazpena egin nahi dugu. Izan ere, pentsatzen dugulako irakasleak etengabean daudela kesatzen, eta kesa horiek ez daudela inolaz ere justifikatuta. Eske, nerabeak ematen dute, etengabean eskatzen, proiektorea dituzte, ordenagailuak dituzte, wifia dakate. Zer nahi dute? Zer behar dute? Eta hori, ahaztu gabe, erronka guzti horiei aurre egiteko kurridiji bezalako ikastaro zehatza eta eraginkorra egin dutela. 20 orduko ikastaro bat aurre egiteko edozein arazori, edozein erronkari. Eta gero, kesatzen dira bai, burokraziaz. Txantioiak ematen ditugu, txantioiak. Ez esan behar dugu guk ere bai nola bete behar diren txantilloi horiek, eta haiek zehingo dute orduan, eske mesedez, adibidez, eske betu, esaten dutela baliabe direk ez dutela ematen, egingo dut nik orain hementxe bertan, orain, momentu honetan, egingo dut nik ikasegoera bat, txantilloia, hola, multidisciplinarra gaina betu, adibidez, gaia jarriko dugu eskirolak. Venga, ba, a ver, biogeo, adibidez, galdera batetik abiatu algara. Eskirolaren papera eskola ekosistemetan. Simbiosia ala parasitismoa. Adibidez. Teknologia. Nola desblokeatu silikonatutako ate bat. Adibidez. Eta gaina, plantatu daiteke escape room moduan, zelan da, ekarrita jolasa, arle ludikoa ere bai eskuntzara. Pentsatu behar da, baina hori ez da Eusko Jaurlaritzaren kontua, Lenguan adibidez, irakurri dezakete lengua eta literaturan 100 años de sumisión laboral, García Márquezena, edo Los Asquerosos, Santiago Lorenzorena, bi eleberri oso garrantzitsuak izan direnak letra hispanikotan. Adibidez. Historian landu dezakete, esate bateako eskirolei esker lortutako aurrerapen sozialak edo hobekuntzak lan baldintzetan. Badakit gai laburra izango dela, baina bueno, gaiari lotuta. Plastika perspektiba landu daiteke, eta horrela, pizkat zilborretik aratago begiratu eta gauzak ikusi. Balioetikotan, filosofian, galdera filosofiko batekin lotu dezakegu erronka. Etiko alda, onargarri alda, grebei esker lortzen diren aurrerapenetaz gozatzea grebari uko egin ostean? Matematika, denboran eta pertsentietan adierazi zenbateko igoera izan du zure lan samak 5 minutuko kontuen batuketan. Edo, zure eskolan 160 greba egin badu, zenbat eskirol daude? Adibidez. Euskaran, lortxarekin eskirol itxarentzako itzulpen jator bat, ze eskirol da pizkat erderakada, horrekin ja badakagu zer egin. Eta gimnasiakoa zizke dakate superarraz, beti biltzen dira kirol, eskirol, kirol, eskirol, kirol, eskirol, beti biltzen dira horrela. Total, kegatzen direla de bizio, eta ezin da izan, eta nahi dutela erretiro hartu lehenago. A ber, ni 70 urtekin espero dut oraindik preste egotea erronka berriei aurre egiteko. De hecho, aurkezten dut nere burua Iberdrola, Petronor edo horrelako enpresaren batean aholkulari lanetan hasteko. 70 urtekin. Soldata duin bat eta nahikoa da. Eta irakasleak aski da. Utxiak esatzeari, kesi ratioak, kesi burokrazia, kesi digitalizazioa, kesi zenorantza, utxiak esatzeari eta hasi lanean alferralakoak dituzuela familiak txarto pasatzen eta ren moduan hartuta, eta hori ez da onargarria Eusko Jaurlaritza eta Hezkuntza Sailarentzat. Mesedez.